tuviese ninguna justificación. Gaur greba bigarren eguna da, ze enplegu zentro espezial bat gara, berezi bat gara, eta enpresak ez digu KPI-a igo nahi, eta KPI-a exigitzen diogu, zeren hiru sindikatuen araberaz, enpresak ahaldu hori igotzen. Ere eskatzen dugu ehuneko ehun pagak, zeren bajan egonen bazara, pues ez duzu kobratzen deus ez. Gainera, enplegu berzi zentro bat garelako, subentzio handiak ematen diote, Nafarroa gobernutik eta Espainiako gobernutik ere bai. Bihar daukagu poligono inguruan manifestazioa eta hori jarraituko dugu exigitzen gure aldarrikapenak eta hori eta ere salatzen dugu negoziazioaren blokeoa enpresaren aldetik hori ere gauza garrantzitsua da. Langileak borrokan gaude uste dugu enpresak alduela hori igo, arriskuan jarri gabe enpresaren solventzia edo. Jendea dago oso animatua, bai. Paroa izan da, oraindik ez dakigu zehatz mehatz, baina handia.